egun ondanari. 2008ko abenduak 28ko osoko bilkura. Hemen gaur zinegotzi batzuk, presentzialki, eta beste zinegotzi bat online, eta iratxe idazkaria bebai online. Batzu dugu jorratzeko eta garrantzitsuena 2022ko udal aurrekontuak. Hasiko gara gai ordenakin, eta lehenagoko puntu dukuguna da 2021ko irailaren 30ko ohiko osoko bilkuraren akta onartzea. Onartzen da? Onartzen da. Hurrengo puntu bai da, besteak ohiko osoko bilkuraren akta onartzea 2021ko azaroaren 15koa. Onartzen da? Onartzen da. Hurrengo puntua da 2021 urteko udal aurrekontuaren 37. kreditu aldaketa bozkatu egin behar da, eta 2019ko UEMako gerakinetatik itzulketa batetik partida aldaketa bat egon da, bitano material didaktikoaren implementarako erabilida. Onartzen da? Bai. Hurrengo puntu da 2022ko urteko aurrekontua. Hemen eukidoguz, aztertu duguz batzordetan, beste batzar baten bebai, alderdi bizitzeko gozera maiok, eta gure proposamena, eta erarazi dauzuena da noi, daukaguna, eta hori onartzeko eskatzen da, eta bakoitzak ia zer iritzireko zuen, honi buruz ez dakigu, eta gure aldetik balizko da, noski, eta EH Bilduren bosketarako zuen iritzizera zuen bosketako zer esaten duzuen. Bosketi orduko bekuruz goza batzuk puntualizetako eta gure iritzizera monotuko. Abenduaren 18 gatu ginen zuaz batzar baterako buelta batzuk emoteko aurrekontuei apurra lanketa Neku sorpresatu edun, gure hau zan agaztu zanien, egun gardinen, usuik antopa bandunik, aurrekontuik ondizien izan musala, baina bertan batzakeen, aipatu genduzen goizu batzuk eskenduzenak ikusten, edo faltan botate genduzenak. Faltan botate genduzen erartin, batzan kasko sarren erabretziek, hori ikusi egu, sartu eta eura, bertan milero sartu dile. Sartu dira, baina urten dago, esperantzareko proiektutik, da bertan beha epatu gendu, lurralde batzordien urrengo martizein da epatu neban, ezagutze ez dugun proiektu bat da. Hasiera baten ziren laurun da 6.000 euro, handik largo tamain 1.000 euro kendu die, 350 bajatu da, baina hori momentu ez dugu kontinuik ezagutzen. Proiektu horren nundik norakue, eta gero, da bertan lurralde bazken dut ezatu dutzun, zer erabiltzen dugu daben gero erekin horrek. Hortik bat, gero, hori sartu da moduen, baitxe bertan aipatu genuen, basuek erosteko urtero partida bat premia botatzen duleak. Ez da agertzen hori partida hori ez da agertzen. Eta gero, hausori erakusionez, bertan beko komentatu dut, ezken duen egin hori ikusten, nauskenik eta nibeko bide esan dugu, ixe 1.000 euro erabiltzi bertan. Ixe 1.000 euro erabiltzi bertan beste premia batzuk ikusten zelako, eta hori apur bat, hausutan bai falta motatzen gauza asko. Eta igule 1.000 eurotik gora inbertidu bidea, baina ez du ikusten kilometro eskaseko, ez da kilometro handik eta 6 kilometroko bide baten 1.000 euro inbertitzien, eta horrek baino da benetan premia duguzen beste baserri batzuk bidikin edo beste gauza batzukin deiko arazo izetik.
Eta gero, eta azkenengo, esperantzatik edutiko diru hortatik, 13.000 euro sartu die atxondoko argiterire. Atxondoko argiterire zein da, itxoarte zaharretik eta egokitxan da gehiena? Hau da ia pregunta. Horrei galdera gitu. Bai. Bueno, 320.000 da partizan dute esperantza erekinean inbertitzeko. Bai, komentu guen duen, izazutan ibazartu ginean, hortik, horren nundik norako. Eden gota bat. 3.000eko diru laguntza lortu Europatik Eusko Jaurlaritzara, Madrid Eusko Jaurlaritzara eta Eusko Jaurlaritzatik Markinesen dira. Beraz, 3.000 euroko finanzazioa diru laguntza entzartez izango da. Orduan, zeak aktuazioa ideke bertan. Deko irisgarritasun plan bape bai, aurrera ermubideana eta bertan areto bat dau asko erabiltzen dana, baitzan dizitu moteko, pelikulo moteko. Eta ez dauke irisgarritasunik, igoailoren proiektu egin daukeu, eta oso ondo enkajetozkun diru laguntza honen bitxartez aurrera ermubidezetia. Beraz, 300.000-etik diru laguntza lortute 300.000 pintxea, ez da oso asko. Beraz, gero, diru laguntza horrek bai da oso zehatza, eta ondino zehaztasun dandanak ez dakiguz, datorren nien piko dugu webinar bat, eta aurrera tuzko zerbait, baina argita garbitziko dago. Nahiko diru laguntza, zehaztasun eta gauz asko bete bidizenak, eta, orduen horren arabera, gero justifikazio dana justifiketako eta guzti hori egiten da horra guztisek, eta 300.000 uste dugu, guk daukagun erabilpena, dukibenken erabilpena, abetetzen dabela, asetzen dabela, eta horrekin momentuz lehoko fase baten nahiko izan dikela. Hortarako, aurreko plenotipe pasauen duen, partida bat 1.300 piku, hau da, arkitektuen estudio bateri, esan jakona, txosten bat preparetako diru laguntza honi buruz, aurrera jarraitzeko diru laguntza honekin, plenotipe pasauen duen, kontu hau, eta onartu zen, hori aurrera erutie, eta informazioa bai junga lantzen, horregon da, eta jungoa minio lantzen, zeren, diot esan, diru laguntza honek zetasun asko dukez, eta ondo bete bidea justifikaalizateko. Oazuen erosteko partidei buruz, datorren urtean sinatuko dugu, larruzkain erosiko dugu baso zati bat, eta, falta jakune da, notaritzatik pasetie, beste kantidea etxu bat, bebai, plenotik pasauen duen, 2.500 euro falta ziren, gehitzeko. Bebai, Inforlur eskatu zen, eta hori plenotik pasauen duen, ikusteko zemate metro kuadrado izen, zeren, diferentzia batzeko bezen apur bat, zetintxean katastrok eta zetintxean registrue, baina garrantzitsuena da, saltzeria zagostasun batera dugu zela, eta bai, eukiko dugu lursail bat, geixa, datorren urtean. Eta pagabiz este batzuk egire, komentu notzuen, beste batzuk pagabizela bide zapola onduen, eta hortarako Bizkaiko Foru Aldundia zeukio guzpare bat batzak. Atzo berton, telefonotik ondinen berbetan, zertan datzan hori, oso lanpetute da zurte bukaera da data, eta bebai urtarrien argitzen da, eta hortarako kreditu aldaketa ditxartez, ikusten bada egokixe, baloreuko dugu lurraldetasunean, eta erosi galizeko dugu. Mehabeko bideo buruz, mehabetik larruzkain baserrire, poligon buruz dodiena, bideo horrek buruz, bai horrekontua da, bideo horrek behar dau ondo itxi bideo hori, 99.000 euro diez, baina bideo hori egin da, diru laguntza lortu dalako. Argi eta garbi, hau da. 99.000 euroko diru laguntza lortu da Bizkaiko Foru Aldunditik. Beraz, horrekontu da, 99.000, baina 99.000 euro Bizkaiko Foru Aldundiak jartzen da. Eta hori zen zen, erdotzatik Iparragirrerutz doien bideo hori, bideo horreta dodeitzen dutzeguna, horre 36.000 euroko diru laguntza lortu zen,
Eta, bueno, nire partetik lordatasunin komentaren diru laguntza hori lortzen mazan ingo zara. Bukatute dago, bide hori, eta oso ondo ditzu da. Orduen, diru laguntza bitxartez, eindan beste bide bat da. Beste bide batzutan, konpondu die, biontak ipini diez, urtien ziar, eta biontak gaiz ipiniko diz, eta beste teukegu gainera partida undixena auzo bidietako. Hongo 2022ko aurrekontuetan. Eta argiteriari dagokionez, 13.000 euro da zirkuito bat, apurru bat eitzen dabena eta jente asko pasion duten dana da Bonberutatik San Jacintxoko ermitxatara aurretik pasaute eta gero doie era tuneleta, doie bide hori. Hori da. Argiterizi oso argiteria gitxi da, oso gitxi, dagoena oso gitxi da eta bikoiztu da. Dagoenan argiterizi, bidi estue da, jente gehizan egun da, handau ezen etxe eta bizizetera, eta paseorako bidie herri nahiko albuen, eta egokizu ikusten duen, argi gehizek bintxien, ze arrisku ikusten zen. Azkenetik azteak. Atxondora ez da inor gehiago bizitako. Atxondon bizidie, oin, berroi urte bizitzen baren, ez, bitxia, zeitzu arte zarak dauztzen. Da ni bak nor bizizan hori. Eta atze, ni beko bidei buruz. Eta bestie, esosune erdotzatik eta iparragirren. Ez da erdotzatik eta iparragirren. Da biderutatik eta iparragirren. Erdotza alutetxua. Erdotza, parkatu, Erdotza kalien hartzen dozu goruz. Simaz, hori zarreri nonde bat makarren izan gau, Bestik izan guk bide horretak dutzen. Baina horrela ez da dutura. Biderutatik eta iparragirren. Ez bestan konparetako aukerei dauenik biderutatik eta iparragirren goiena. Ze lehen gume komentagun moduen, horrek izan aldau edozein handauen baso zailen urtera. Ze hango basuek ezin dago urten, ez iparragirre bidetik pribau darako, eta ezin dago urten, ambulatoriotik ezin dago urten, zabalerik botez da belako. Bat hori, eta bigarren, bideko bideek, nik ez bestan bideko bideek, oinezko bide bat izan aldau, da. Baina, 1.000 euroko inbertsio bat eitzik, eta zuzu, 1.000 euro, 76.000 euro, 19.000 euro parkatu, dili aldun dizik. Hombre, diru publiku da, ez bestan, pribon batek ipini da benik hori dirui konpondu alezeteko, ez dut uste. Hori diru publikoan kudaketa bat da. Eta gero, esperantzareko helburuz. Esperantzareko helburuz zabiz esaten duzmari, ze bete behar hauko gondu zen, hauko goitzun, diru laguntza hori ziurtatzen, bale. Nik hori edozein diru laguntza moduen, bete behar bat duen godi, bete beharro, beteten badi diru laguntza hori jasoka, edo ez. Ez gabizu ez, gabizu ze erabilpen hauko da bedo. Horrek erekin horrek, obra hori egin de gero. Da hori da proiektuan zati bat ikusi ez deun. Ikusi ez deun, bueno, proiektu bera bez, proiektu konstruktibo bera bez. Baina ze erabilpen, ze azken erabilpen hauko da, besta. Vale. A ver, nabeko bidei buruz, bai? Bueno, nabeko bidea, nire esan lehen dipe, auzo batzarra zuek egiten zen du esan, eta joan joko esan egin bera, uste dut, ezagala bideo hori egin bizala horrela, eta esan egin. Hori bat, nire esan, hor bat zeu izterizie, hor da, zeu esan zen duen bere gara izan behar da, eta hori, horre ditzen da. Eta udalentzako azken batean, bai da diru publiku da, dana diru publiku, udalentzako esfortzu ezin da. Diru laguntza hori espasan lortuko 99.000 euro asko noski asko dela. 99.000 euro lortzen duzu nire hori aurrera eruteko. Eta gainera, beste obra batzupe badaz. Bibi zabaltzeko Puertotik rotondatik gaulestirutz bibi zabaltzeko asmue bada, tratatu dugu tema hau, eta bideo hori oso ondo torreko da, obra horiek eta bideo horien zabalkuntzia azten danien, hortik kotxik bideratzeko. Alternatiba bat egiko dugu, besteran, batxarte bidekoa, jente asko
arrotz eta onotze biltzen danien eta orko txikizetan batez bere enpresa larreak juten danien. Horre, bide horretako, bai, ardotzakaren hartzen da koruz, bide horretako bidea, eta hori da zirkuitu bat eitzeko, eta hori aztertu genuen, oso ondo ikusten zen, eta horre, diru laguntza potentia lortu da, eta aurrera joan izen da, eta orduan beste partien falta jaku, hemen ambulatoriziotik boruz doiena, eta hori egingo da datorren urtien, eta ja zirkuitu osue egin den gelditzen da. Ondo, bata bestiaz lotute. Eta esperantzaneko erekin buruz, diru laguntzei hori gurie da, bai edo bai. Asuntu da, guk, gero, zetasun horre jarritxu da dugu. Hori da, bai edo bai. Hor, hitzarmen bat, eta hori badakizue, hitzarmen bat sinatu zala bai leharke bai ikastetxeaz, bi gela erabilia izeteko. Orduan, bi gela horiek momentu honetan ez da erabilgarri, ezin diz erabili, ez dago zelako baldintza egokixenetan, eta lortuko duguna da, erabilgarri izatek gela bi horiek. Eta aretuek irisgarritasuna eukitxea. Orduan da, hobetze bat, eta udalak edozein behar izan dukenetako horreko gela bi horiek. Eta uste dut horrekin esan dako galdera irantzun dutzutera. Nik argiten baten. Mibeko bididala eta guk batzarrak etxelen duzen nire. Eta haren eskarizik egotik luperisa josten zin eta horren konponketak. Inok sekulo ez dago ezan, bide hori ez dakiz zelako konponketik bizan. Dinok, segun zapan gara eta ez dakiz ezan, ez. Konponketak enbior bazin egitzezik, luperisa goten zin eta konpondu itxezan. Eta punto bekota, alin jo besto plantea horren bide hori baztetik ez dakiz arretxeko. Hori planteozu zeuen. Zain dut, zeuen planteatu zuen, sin más, ni zeuen planteatu zuen eta punta. Baina ez atzera hori izata. Bigarrena, esperantzaneko erekin eta gutizan ez zelen neurri izena otoso. Emondo zuzen azalpenak izen die, ontsilemo zuzenak, eta igo gailuaz guk ez dago problema. Igo gailu, irisgarritasunen bidarenek, inok ez dutzu ezetzek esan, betetan falta itzen da banda. Guk falta motaten dugunera, cuando estamos hablando, 300.000 eurotaz, eta hortik aparte zer, igo gailu bat, 80.000 euro izaten da, ez da 300.000, orduan zatu beste dana, 6 zemoa, sin más, orduan. Egin dugune orduan da, diru laguntza balortu dugu eta proiektu gero ingo orduan. Proiekturik ez da, binot esan. Proiektu dagoena da igoaiona. Eta hori menaztatu behar dugun. Eta ez dago problema horrela. Hori. Orduan, diru laguntza ontarako proiektu ez da indegon biharri. Proiektu gero dira. Proiektu ontsi dira. Oin bidana da, proposatu diru laguntzak esaten daren baldintzetan ia zer ingo dugu. Eta horrena, guizal dugu, plenotik pasagoen duen, dopor bat, eraikin hori esaltze barne arkitekto estudizu zan zinek, eta horren bitxartez, landu dugu apur bat, zer aktuazio hileik ezen bertan. Ikusitxe, diru laguntzik, ze baldintzen ditzen daren, bai? Eta horren arabera, aurkeztu da proposamen bat. Eta proposamena hori, bentzet, honezko egon da, orduan, hori diru laguntzia gutxako izango dara, argi ikusten da. Argi ikusten dago, mendik, argi ikusten da. Eta hori behar da, proiektu da. Proiektu gara da. Proiektu horrek suposatuko da, bezelik 300.000 euro izeti, zelik 300 izeti, edo izelik eso zelik gehitzua izeti. Baina behar da, proiektu egaratu. Eta ez da zetan, diru laguntza horretarako ezagun zertan, proiektu hori enbiarrik. Diru laguntza hori, eta horreko, komentago dutulako, zure izena zau, batu ginerako izan. Komentago dugu izanan, apur bat proposamena zala, hau datorre esko jaurlaritzatik eta dator turismo arlotik, eta zala beste, izan, osinengo presie, balizioen ipintzi eta norra batzuk itxi. Eta, hemen erabaki behar ikusitxe basi ezin zuzien eta jaso behar duzan apur bat ezin zuzien, izen izala, beste dozen direkin publiko erabilik egitela. Zeren, osinengo presie, ez da, titularidadi ez da udaletxean. Orduan, ikusi ginduen aztertu behar duen zein erekin izen dizen, eta koko ginen hor, irisgarritasun planaz lotute. Eta gero izen die, nire esan izen da ikerketa txiki bat, azterketa txiki bat, indana arkitektura estudizio bateraz, gizaldu dana, eta konversazioetan nogazena, eta horrek gilean ja argitzuko daizela puntu batzuk, eta zein izango da hemenik aurra jarritxo bidean bidie, eta gero proiektu ibiko da. Baina, bebai, gauza batzuk argitzeko daz, proiektu horretik, eta horretarako daukegu urtarrian 11 segurazki, izango da 11ean, edukiko duguna webinar bat,
base batzen izatuzko bai, eta da bizat ikusteko, horrekin aurrera, proiektua hasi alizeteko. Eta kantida izanik, gutxi gora berako bat sartzen dauda, aurrekontu bat, ez da faktura. Eta, amaitzen juteko, nire parti entzeten, beste gauza bat falta botaten duguna, ez dakit ez dut baitek COVID aurre egiteko, aurreko urtietan eta normalien beti erabide dugu partida bat. Ez dugutuko behintzet, hemen daudenik ez dakit bidan, ez dan bier, ez dakit gauzaraz dauzen moduen, jorragatzen usto gainera neurri batzutaz berraingo dala, usto prentzaurri daula fijote, eta ez dakit zimatzen, gaderi da horreixen bat, edo igual falta motaten dugune, partida bat bida. Osa, nik ez dakit tabernarixan kontua zitorriko da murrezketa seguramente aparte otras cosas, pero tabernarixena fijo sartzen dara. Orduen ez dakite horretan partida bat, zoze falta motaten dugule momentuz bintzat, momentuz dinot, falta izenleikelako gitxenez datorrotera galire gauza dauzen moduen. Hori da bat, eta bigarrena zen, ez dakit, egin dozuen ala ez, remanenteko diruaz, ez dakit, egin dozuen, plangintzaz deitzan horien, remanentien, aurten begazta hori, ez dakit, 2 milioi eta txikasi ginen eta 6.000 euro doble ditzen die. Orduen, ez dakit datorrotterako plan bat indegon, lehentasunena, gitxienez, gustatuko litzaiguke jakitxiek, esaten lehentasune daukoz, aparte de presupuestotik, hauit jagoiz, eta ez dakiz eman. Bai, ikusten dugu falta motaten dugule, permanenteko diru horrekin plan egungo litzateken datorrotera hori. Eta, puntu. COVID-an partide buruz, IES 15.000 euro egon ziren aurrekontuen, aurten bikoiztuin da. Aurten 30.000 euro daz. Bertan onartzeko, bai? Orduan, 15.000 eurotik 30.000 euro gazetzen da. Eta, ikusiko da, azterreko dugu, egia zen neurri eta zer handurien egoera hau, diru bat, entzat momentu enta, kezkagarri zera. Eta gero remanentetik, horre aurrekontuen pasamotzuen zehaztaten danekin, esplikazio danekin, PowerPoint bat bai, eta dan guzti hortan, eta hortaz utzune batzuk aurrekontuen ez da agertzen, eta horrengoko lurraldetasun eta antolakuntza eta rekartasun batzordetan proposatuko dena da partida horiek utzik gelditzu dizena, horrek remanentera bizantzi. Hortatik bat da, herriko zuaitzen azterketa faltagaku leharti bai eremu pribatu da, baina erabilera publiko edauke. Eta hortik faltagaku eta 30.000 euroko aurrekontu edaukegu, eta balizun erapinik eta erabilpen gehixen dizela gune horrek, eta lehen bota bat indidana da arbola egoera aztertu bat da. Eta hori zen faltagaku barrixen, eta hori zen da partida bat erabiliko dena. Bebai, udaltzaingoek eskatzen dago eta horrekontuk zehatzak apur bat daukien kotxi motz gelditzen da. Brigadiantzako eukigu kamioien kurrui elebadori zeben betetan jolako neurririk, behar duena neurri dana, eta egin du kamioi egurre daune, eta hon kotxe bat lau apur bat eurek erabile izateko, baserri bat zatuteko, errestasun gehiago bitzeko, eta horren aurrekontu daukeguz. Eta gero autobez planak ditzu dana frontokue aurreko urtien, ez da monastirik aurrera garatzeko, autobez plana ere frontokue pendiente da. Horrek diru kantidadi horrek usten duzuenak aurrekontuen zenbateko barik jartzen da bezenak, adibidez, hori izango litzatekez, martxoko plenuen, adibidez, hori ez aktualizateko. Eta gero, COVID-an partida hau 30.000 euroko ikusiko dugu zelan banatzen dugu. Diru partida nauzizena inbertsineetan, politikoak egiten da zentraltean, eta horreko kontua sortzen dugu. Orduan besterik ez baldin bada, aurrekontuen bosketara goaz, uraldetik baiezko da. Ez, baina ez dugu gaitxu. Entzutu da? Ez da zuen? Nik beste punto txutxua dauke. Beran egunien eskatu zen herritxarren parte hartzi aurrekontutan iritsixek jasoteko.
Eta ikusi dugu moduen, lan lerro batzuk, lehentasun batzuk inguruen galdetu zen, eta nojako izan aukera ezberdinek, eta Amarbi ez da, Txaltzo Espanabil, guk begitzu zegu lehentasun honek eta ez dugu ikusten berez ordeni oso kontuan hartzen dugunik aurrekontu honetan, Herritxarrek esan dara bera bintzen. Adibidez, niri dago pixoen ez nik kirolin dagoetena zenez, kirola da azkenetik hirugarren gelditzu dan lehentasun bat entian arabera, eta gabizik ikusten ixe 2.000ko aurrekontu bat edo partida ezberdinen batuketa bat daukola gai honek hori simaz puntualizetako eta geurik onde. Bizkatxu bat lartxu iruditzen hartu kirola eura mapatien urteetien 2.000ko aurrekontu bat bideratzie. Bat ez beha ikusitxa gainera, ideskurtien be, zema diru isen zan kaldera ziela eta ziela, eta hobekuntzak enjako zenak kirolde gisai eta be, azkenien, pastel klazati hauti batek, eta urten katoz 2.000-ora. 2.010, azkenien, aurten gurre kontutik, esan daigun, jolasteko edo iskate erabakitzeko, egize da, aurrekontuan zatirik hautizkena, edo behintzet erdixe, ez da berda moten aukerai erabakitzeko. Hau da, bi gastu oso finkuek, eta bai edo bai, enbidiena, ez da benak emauten. Ez da, ez erabaki politikorik, ez zelako balorazin horik eitxiko almenik ez da moten horret, zati batek emoten dau, eta hor dator gure apela. Eta nik ez dauket dinoko alako arazorik ez da jakiko oso modun kirola sustatzeko, baina 2.000 euroko aurrekontu bat gainera guztiz bideratute instalazioi eta bakarrik. Ez da sustapen bat beste maila baten. Kirola guazene ez dago nintuko proposamenik, kirolek buelta bat emon, proposamen batzuk ekarri, ez dakit. Eta ez dinot, ez da benik biler, baina 2.000ko aurrekontu bat urte baten brausteitxeko, bi bizikatxua lartxu iruditzen azte. Gabizenien beste partida batzutan, adibidez, esperantzarekineko proiektu baten lehenengo 4.000 eta pikuko aurreikuspen bat deuen, hortik kendu beste bati zatitxu bat emoteko, beste zatitxu bat, eta derrebente 2.000 euro hemen. Ikusten genuen politikilot egizien 1980ko erekin bata, eta da dagoen moduen, hau batzordetan metratatu dugu, eta inbertsiek eruten dabe bere gizan bateko eruten dabe. Eta aurkeztu gara Bizkaiko Foru Aldundiko diru laguntza batera, hor bi fase moduen doiez politikilot egizien, eta bere mokon 322.000 euro lortu duguz. Eta bigarren faserako, ez da bakare politikilot egizien, 10.000 euro plaka fotovoltaikuk eta termikutan doiez, eta horretarako diru laguntzak eskatuko dugu. Orduen, diru laguntza gisa lortuko dugu finantzaketa hori egin izateko, eta gutzako oso garrantzitsu dela kirola osasunera. Eta gero, parte hartzaile eduki duen loko prozesu egin duguna iritziz eskatzen argixai, ze nundik bideratuko dizen, bai agundiz gauza konkretuk eukeri mote jakona eskatzeko, eta baitxe gero eitxire 10 artien aukeraketa bat eitzeko. Aukera bere aukita hori bai aukidugu kontuen, eta bai zeta gauza konkretuko bai. Batzuk sartu dugu jada aurrekontu untan, sartute daz, eta beste batzuk urtean ziar kontutan eukitzekuak ikusten dugu. Eta puntuz puntu,
urteten da berien gai bakoitza, gara lantzen, espliketak eta esaten. Galdetu nik ez dozunik otan hartu dala zerreta hori edo lan errotamentasunen iritzi hori, ez da deitzozu, baina zelan hartu da kontutan. Lehenko da berraktifikazio ekonomiko eta lehen sektori indartzie, zer da, horretara bidera esan da, nentik haunek badago honetara edo plan geixak inibiogu erronetan, diru geixa inberti dute, gero dator ingurumena eta trantsizio energetikoa, irizgarritasuna eta mugikortasuna parte zaharrana faltatzen eta gebekarpe bat ixe da hori gehitzie, falta botaten plako ez dalako lehenengoz baina ere ipatzen dana, berdintasuna da gizarte politika da ikur beste bat, esan goztezu adibidez diru geixa egun da bete lehenko dauezenak zerretan gero dauezena baino, ideak geixa, ekarpen geixa intie lehenengo lerduetan dauezenak gero dauezena baino, oda, zeratara, hori bat. Beste bat, nik ez toketzen zalantzan jarri oso ondo pentsaudanik eta aztertu dinik partidaz partida eta bar, horrek hemen gauz. Hori toketen da, aurrekontu batzutan. Ez garte bitxantzen inungo arrotzeko gauzidan nik inoizko partidarik edo aurrekonturik handixen aizetiek, oza, ez nintzeko ez dugu balore konkreturik horrek. Aurrekontu gehitzen die behar izan batzun arabera, eta plan baten arabera. Sin más, diru gehixen inbertituko da, diru gehixen egungo dago bekontuek, bihar bada bai eta bihar ez bada ez. Eta beste alde batetik ez dakite, baina asko aipatzen dugu diru laguntzi lortu da eta ordune, ez dakite, eitxot personalki berba. Ez gati itubitzen danik modutik egokixena jokatziek kudaketa baten diru laguntza bat lortu dalako horretanik eraikitxien proiektu batzu. Osa, nik uste justu horre ez izan bela. Proiektuak eta ideak egon bidie, behar izanak aztertut egon bidie, eta gero begitxu bida, ze baliabide ekonomiko eta giza baliabide daukazten proiektu batzuk aurrera duteko. Bizkatxu bat, eta direran lehitzeko moduen itxengo da, baina justo puntu baten baino gehixauan aipatu da ez da bakarik esperantzako naikine edo bidea hori itxeko lortu. Pitxantze jarte bizkatuan alrebez eitxenin abizela biherra zentzu horretan. Bueno, hemen Lehartegi Fundazioa sortu dugu, lehen egon gara, hiru ADR lehen sektorea, Azara Fundazioa enpresak intzailetza eta Garrapen Agentzia. Lehartegi Fundazioa sortu dugu, indartzen gabe izarroa guztiak, eta hori oso garrantzitsua da aipatzea, eta dano bat hori zela, eta gabe lehen sektoriaz batera. Eraginkortasun energetikoari dagokionez, €110.000 da polikiroldein sustatzen diez, €58.000 beste plaka batzu frontoian, eta beste €20.000 barroetako zaraizan. Orduen, bai da, inbertidu da partida horietan, bai kontuten dukida, irisgarritasun bat plana egiten du, irisgarritasun plana dekogu, hori aurrera eruna lizeteko, eta hori da garrantzitsuena, beraz plana inda dago, gauzak horren planan arabera, eta aktuazio bat dekogu hor egitzeko esperantza eraikinean. Eta diru laguntzak udarak eukin baliabideekin oso garrantzitsua da laguntzak diru laguntzak nortzia. Eta diru laguntzak egoten dira normalien, danok, moten bada zerbait da, arlo danok eta danok apurro bat eitzen batziun da, danok apurro bai nondik junbiar dugun, ez? Eta bat eitzen da, guk pentsatu egunen nun inbertidu bidan, eta ze diru laguntza moten da. Ez da bat da alrebez edo besti ez. Hor bateratasun bat da, eta lortzen duguna da guk nahi dugun proiektuko aurrera dutie, eta diru laguntzetara aurkezten gara, ondo aurkezten ditugu, eta lortzen badugu, eta lortzen da garbiz batzuk, eta hortan nik uste dut bai esan bidala, diru laguntza hori lortu dizela, eta horregaz aurrekontue handitxu eitzen da. Bueno,
Ez dakite, aipatzea baina bueno, segi aurrera. Vale, zuen iritsi horrekonte buruz? Bueno, hori guztu maizu. Ezken esan dara izan. Hori, saldu duzu lehenengo aurrekontu parte hartzaileen moduen, eta batzarrak eta indiela, eta, bueno, hori etxako papel, lehenengo edanik, ez dugu ikusi prozesue, erabat parte hartzaile. Parte hartzaile zer da, 54 pertsonak emon dugun iritzixe inkesta baten arabera, baina gero hori nun tratau da, ze batzordetan tratau da esan duzuen opai hau landu da eta besti eta hori. Bale, zuen lanketa bat izelaik, ados dugu zela. Baina, adibidez, kirolde egizana, edo barruetako 180.000 eurue. Kirol batzordin tratau die? Ez. Esperantzarako hor proiektu aurkeztuko zala, kultura batzordien zer komentatu da? Ez. Auzuetako bidean eta aipatu dana, 3 urtien auzo batzorderik egin da? Ez. Orduan, ez da egun esan, lehenengo aurrekontu parte hartzaile izen direnean, parte hartzi beti goten da, hori iztu gukatzen. Eta bigarren dozuenik, ez. Eta batzarra egin duzu ezen egentiaz, eta hori da noi. Baina ezin egin saldu lehenengo parte hartzaile izen danen, zubi asko saldu egin dizenean. Adibide moduen, kulturakoen, ikulturakoen, bire kirolekoak aipatu dago. Hor dago proiektu handi bat, sortu dana legislatura honetan, eta ikusten dagoen dator urterako 50.000 euroko aurrekontu dukena. Jaialdi bat. Nondik sortu zen, zelan, nun tratau da, guk ez dakigu. Ez da nun tratau. Ez herritartasunean, ez kultura batzordien, orduan, eta partida darra da, 50.000 euro. Hau da, balantzari pilitzen, honek 40.000 euro duk ez urtia ekintzetarako, eta jaialdi horrek, markarte izen ez sortu zanak, 50.000 euro. Horrepe diru laguntzi eduke, esango zuen. Baina diru laguntzi eduke beti trampie. Hau da, diru laguntzi jasoten da, aurkezten dan proiekturako edo aipatu da moduen. Baina aurkeztu ordune diru laguntzi musika izearako, edo arretxineko jaizetarako, edo ez dakize proiekturako. Eskatzen da proiekturako moten bada, edo arretxek edut izu meritxuk, ez da? Edo arretarako jaso da laguntzi ordu nien bida. Ordune horrepenan trampidu da duke. Gauza bat, neko, esan horrela urte ez da izela oso batzara behin, ez da gire. Itxortako geni gendun, amaioko geni gendun, neu personalki eta goldu. Izan dut zen, zuke torrezin bero behar, negozu. Urte, hortxe da, fiziko da. Itxortan gendu, sozioa bien, amaioko geni gendun batzok izan. Zagre. Nek zei dute, zei ikusi dute, zuk esan zu esan, zei? Dago esun hori gatu, Ez, hor, lan dudanabe guztu jaso ordon. Egin indamik, igual egin duzu, esan dugu, igual egin zen duzuela batzarra, besti, baina guztu jaso duzu egin batzorde baten hori, edarazi da? Ez. Orduan, egin gozu ez beta, gero egin zen duzan bile batzara elkartiekin, eta hori ez dugu batzen. Biarra egin duzuen, asko. Baina, ez dugu jaso hori egotan. Bueno, alezek argitzutzu puntu bat esan duzune, eta prozesu parte hartzaile diot esan, lehenko izan dugu nien da, apur bat, ez bakarrik elkarte, edo talde, edo hausunei aukeri motibitzik, ez bakarrik. Herrizai orokorrien, bai, herritxar danei eukitzi aukerie, nola bait, euren iritsizek bideratzea udaletxera. Hori da, diot esan, prozesu noelari nola baita esateko, ez? Beti gehigarren moduen, ez bakarrik hori, bai? Gero... Parkatu baina hori... Parkatu baina berretan ere, lehena berretan hori momentu enten. Eta gero, batzok dien esaten oso erretxarren ez da orkestu politikal izan.
batzordeen aurkeztu da batzordeen da antolakuntzan eta lurraldetasunean izetan. Orduen, zeuen hartzen dugu zure Orduen, danak tema danak ez diegun bihar batzordean eta Orduen, batien tratau ezkero, ja trataute gelditzen da, talde bakotxa bere ordezkarixek, erabakitzen da, ze batzordera doien. Orduen, bai tratau da, bai irundia, bai orkestu da, bai esan da, eta gero daz, udal aurrekontuek eraikitzeko puntuen, guk esnarketa bat itzen dugu eta aurkezten dugu proposamen bat. Eta proposamenien jasota daudana. Hordeko zu idatziz, eta gainera esplikazioekin, aurten gainera PowerPoint batekin. Dana da, informazioa eta hori da lantzeko, eta hor bada esan da. Orduen badukezu informazioa. Gero, hori lantzi, galdetzi, edo hori, aukeri egon da. Bai, eta gero, esaten duzu, ze diru laguntza lortzen da, talde batzuk eraitxu osuz, musikaiziak adibidez, edo jaisek ez. Hortarako diru laguntza badaz. Danentzako da, zemileko herri bat, zemilera arteko herrixok, daukeu diru laguntza bat, horre danak hor sartzen dizena, eta portzentai bat ematen dizkue. Eta horreitzik eskatzen da, fakturi udaletxean izan egin izepide, zeren nola, diru laguntza hori jaso bat dugu. Ez, elkartik emon diru bat, elkartik gero faktura dizela udaletxe bezik eta elkartik aurrera asmo bat egitasmoa daukenien, oso ondo, indizela nidaben egitasmoen, eta udalak ingo da da, faktura hori ordaindu. Udalan erabiliko dugu, diru laguntza hortarake aurkezteko, eta holan geixa lortu bat izeteko. Barkatu berreinik, Bai, ikuin dugu berba, uste da ja zagatzen juteko eta beste temara pasetako, leire zeure txanda. Nire bai kontu aipatu. Bai. Einek esatiko, konfite gisa zeuen pleno, edo... Ez. Leire, ez. Bai, zuzentuko nozu oso izan barrizko txartu eskutan nabil, txartu baina nabil, baina aurrekontu parte hartzaile beste formato baten aurretik egindako gauzie da, ni herritxar moduen juntenaz, aurkezpen batera, garetu jaten dira aurrekontuen inguruen ezer esateko neuken edo proposamen neuken, kulturre aretuko kulturaretun, ezta? Frontoien gaineko kulturaretun adibidez, ni jundena. Eta gero, kulturian inguruko eta igureztutun doa esken ez dut dana euneko nien ondo entzuten, orduan igutxartu lertua, baina lurraldetasunien eta umentau dela, eta ezin dela beste ezin dela, edo ez dagoela zertan beste foro batzutan momenta, hori gutxu jaten zutie nik pentsu dut kulturako gaixek, kultura behintzet gitxien ez eta eskatzen bagabiz aurrekontuetarako iritzisek, kulturako 30.000 euro gaztetako jaialdi baterako iritzisek eskatu duten bezala, adibidez, edo behintzet proposamena bota eta bestize dinuen esan, peri emon behintzet. Eta diru laguntzen kontu, diru laguntzak garrantzitsu dietela, bai, baina diru laguntzen gainen proiektuek eraikitxie, esate bitxan zen eragukixe danik. Adibidez, esperantza garetukue, bai, bigela gotian erabigarri, zer da, gaur egun udalak daukezan beste eraikinetan ez dugu uselako erabilgarri, bitxan zen da ez dela nahikue, topela daure zelako, eta orduan gehiago da, eta gainera badakigu zertarako erabilko dugu zen, eta orduan horregain txikeitzen horrako inbertsio bat, eta horreko gastu baterako atrebentzixe. Hau da, diru laguntzian gainin eraikitxe proiektuek biztakurak eta egokiak. Ez da izan azaldu, ez da ulertuztezun, entzutuztezun, niri ez dakit bukatzeko konturekin diru laguntzena. Ez da, kasu honetan bai, diru laguntza esan esperantzarekin ekotorri. Esan dut lehen behar. Gero erabak izan norabideratu. Orduan hori da kudeaketia. Kudeaketia izan ez dela esango zen,
no zertarako proposatzen duzkue, bale, bai hori ingo dugu, ez da izen hori, Izan da direla mantzaletorriana, eta gu bideratu duguna, irisgarritasun plana kontuten eukitxe, plan bat egondarako, eta argi eta garbi, lerro batzuk, zer nun inbertzin egin da zer nahi gendu nahi. Orduan, hori esan dut, hortan, hori barri errepikatzen dut. Eta adibidez, udaletxe zaharreko eraikine irisgarritasune, hor segaitxik batera eta balantzi eta bestera ez. Bueno, ez dakit, detaile, komenteta, ez dut uste gari forua hortarako daukeu batzordiek, eta hortarako proposamenak itzen die. Orduan, hau da, esaten duzuenien, eske hau ez da komentau ez da izan edo besti ez, proposamenak ez dugu jasotzen. Guk ez dugu jasotzen. Gukin dugu proposamen bat, proposamen hori elarazio hotzu hau, eta ez dugu jaso inolako proposamenik azkeneko momentura arte. Inolakorik ez. Orduen, oin ezatie, zegaitxik bestie, egon diz batzordiek, zegaitxik ez duzu eskomentau, ez dut ulertzen, benetan, ez dut ulertzen hori, zeren guk, proposamen bat arpiztu dio, gobernuan gauz, eta hori da, guk enbiogun lana, eta guk ostako batzordi edaz, batzordi eta proposamenak jasotzeko diez, kontutan eukitzeko edozein proposamen edonundik edortzen dana, eta hori aztertzeko eta lantzeko, eta guk eruten dugu gure proposamena, guk eruten gure propostak eta eruten dugu gure gai ordena. Baina, ez badugu jasotzen, orduen, oin, hemen, zer gaitxik hau da, zer gaitxik ez bestie, ez dakit, eukidugu forori, eukidugu hori aztertzeko forori. Orduen, oin, holan aztie, bazkati irizten, hori bai dara, ez dagoelako osnarketa bat, ez dagoelako osnartu, eta itxiadako momentu ontarako, hone gauza proposatzeko. Egon bai zenik pioa batzorde, urtien ziar, eta horre kontuak lantzeko urte guztixen. Orduan, gukin dugu lanketa bat, guztau edo ez guztau, hemen bozkatzera goiez, eta orduen, ez pasago zera doz, eta bozkatu ez etza. Zuen iritsi zera, zuen bozketa eta zuen erantzunkizuna, bai? Bai, ez nago bat osan duzun nagaz, hausnarketik daukagune, bagapizarkita bila baten, ez dut ikusten zera itxiklero baten ezin dugu zen esan, ez da pleno bat zera itxikan iritsik ez dutateko leku bat, edo karpenak ez itxiko leku bat. Eta da bai, garbine beltzo jarraitzuko zulez da. Ez da, diot esan da leire da, aurrekontuen proposamena eta gero aldaketa batzuk bai indiez, hor batzar bat eukidugu zuekin, eta aldaketa batzuk bai indiez, bai? Orduen, hori da momentua proposatzeko, eta ez oin ez da momentu da aurrekontu hartu, eta boizan, kentzamendik bestela lideratzera, eta hori da, diot esan, hori lanketi egia da, pausu hori pasauzan, ez? Orduen, oin, ez da, zeraitxik hemen partidan sartu zio kantidadi eta bestinez, ez? Horren batzarra eukidugu, diot esan, eta kontutan gainera eukidugu, badakizu kontutan eukidugula, batzarra hortan esan dagoen, orduan, oin beste puntu batzuk basti izartzen, hori da, ez dut esaten ez da nire horren bihar, baizik eta lanketa eta guzti hori, baina da egon dara aukeri hori da nahitzeko, ondaz, aurrekontu batzuk proposatzen dugu zenak, eta bozkatu inbidizenak, eta hori da, orduan bakotxakia, landu baldin baduzue, batzarra gauzan, jaso dugu proposamen batzuk, eta sartu dugu. Eta hori, nik azkene momentura arte, esan bate, eskapula esango, zer iritzi deko zuen. Gaur arte, ez dakigu zer handino, ointzenteroko gara, ia zein dan zuen baietza, astentzin jaie edo ezetza. Aldaketa bakarrik duzue. Aldaketa batzuk inditxuz, aldaketa bakarrik duzue. Inkorporo duzue, kasko zaharreko, irisgarritasun kasko zaharreko proiektu hortan. Bakarrik duzue. Eta bigarren esatie, ez da la proposamenik egiten batzorretan, arrebez, proposamenak zeuen aldetik, da zeu kondo zuzu gomun, gobernu zeu ez zeuk elkartu zuz proiektuek. Eta esperantzerako proiektu adibidez, batzorde baten besta pasau, zein bakarrik pasau zan, eta onartu zan kreditu aldaketa hori,
arkitekto batzuei hori proiektu aurre eman izateko. Batzalde baten beste ez da bedez. Baina, bueno. Kontutxu bi edo hiru, baina motzienengo. Alde batetik, nire zalantzie da, lehengora bueltauko naz, argisek ipintxe erabaki da Santutxun, Santutxun nik zerien, San Jasintxoko bide horretan. Bueno, ez dakit, zeuen iritsi xe izen da, herritxarrak eskatu da hori, edo... Bai? Kontu da, gune rural bateko arbiterixida da, eta badakit bebai, gune ez rural bateko argiterixi eskatute dauela idatziz udalien, itxurretako konkretamente gune kerdigune modune hartute dauena, eta ez dakit horrek erantzunik eukidaren, edo ez, edo zan nahi dut, ia auzotarren batzorde horretan urten daben hori badakit eskarixe idatzi zein dela. Orduan, hori neurtu dan, bati ipini eta bestinez, bata ibai esatie zeratxik, bestia esatie esan bajako, edo aurrera ingo da, edo ez da ingo sekulo, edo hori alde batetik. Beste alde batetik, aurrekontuena esan duzu, tratetako aukeri eukiogule, ez dakiz zer, euskerako adibidez, neuk eskatu neban ze aurrekontu dagoen euskerakoek, guk arrazkero ez dugu eduki zerik, euskera batzordek ez dugu eduki, tratetako aukereik ez dugu eduki, guk komentagu, baina guk euskera batzordin ez dugu olako zemat diru daukeun, eta euskera batzordin parte hartzen dabenak zer eskatu aldaben ez dugu eduki, edo ez da eduki horretarako aukeri. Beste alde batetik, galderatxo batez, zerretxeko asmo dauen hor. Plazabarripian ingurun, egin zan kreditu aldaketa bat, eta onartu zan hainbat arkitektuen proiektu batzuk ezitzuen, edo azterketa bat egin Plazabarripian inguruen. Egin da hori, azalpenak egongo txue, orkestuko dabe hori urtarrilin, konfunditzen espanaz urtarrilan amairu edo da hori horrek proiektu azaltzeko egune hori da. Jakin idagune da, ia datorren urtera begir ez dugu ikusi hori aurrekontutan, eta hori zeo zerreitzeko asmo dagoen edo bakarrik horretan geratuko da. Azterketa horretan, dirua gaztau da azterketa horretan, zeo zerreitzi pentsaute da, bai, remanente pitiretuko da, bada hori lantzeko proiekturen bat, edo zeo zerre... Bai, hori, eta gero besti izan, ekintzaietzak dauke hor partida bat zerien aurrekontuetan. Zerena da, horre badauke zer ikusi talentu bekak edo kirol bekak zine horrekin, baina hori ez da azaronesku ez da geratute hori, edo zer da partida hori. Azaldu horrekus horretxek, eta beste kontu bat. Plenu, gaur etorri nazenin, arretxute geratu naz, ate principalek izartzeko negonaz, goxeko sortzirek eta larenetan, plenu euela eta osatzen egon da izabalik dugu zala, eta ate principala zarratuta ikusiok, orduan, ez dakit, esan guratzu dara. Inok nahi badago etorri, edo dana dalako ate principala zarratuta ikusti plenoko orduan. Proposatu dugu bonberutatik jundea zirkuitu aprobatitzeko, bai da gure proposamena eta baita jaso duguneko, bai, egintuazunien juten zala, ez zegoela argik eta osokide bateko izan duzko, bai, eta balora dugu, bai, hortik jenti paseun ibintzen dala, eta bai, argi gehizatu da bera, eta karri dugu, bai, teknikari bat, hori ikusten da bera, eta nire desan aurrekontu zehaztu da dagoela zentimora, enditxe, biribildu dugu 13.000 eurora, baina bai lan dute da udaleko teknikari zaz eta brigada zenari indiakungo zan horri eta guzti hori. Itxorreteko helburuz, lurraldetasun batzordien da berbein dela, eta hori galdetu Iza eta Aitorren bezalez. Euskarari dagokionez, badakit ibilizariela,
hori izan daik nahi guztue. Azkenik, gure presupuesto euskerako azkenien, nahiko bardina izaten da urtizien, bakarrik ekintza batzuentako baixe pintxun diez, gure erdixeia gasto finko ediez. Baina bai, rekortzu eskolan sartuko zan dirue, eta bai itanua inongo zan dirue, hori bai izan behar bai egin du berra. Guien itanuena zemat egin duzuen lana, zemat aletako dugu zuk, ipini dugu 8.000 euroko presupuesto izkuen hori azaleratzie. Bazekin itxia izango zela, baina hori bai egin du azkeneko batzordien azaruen egin du azkeneko. Nik esaten gaztopiko batzuk ez dagoezenik edo adalako. Aukera ez dara egoten, honetxan ez egitu da euskeran. Parte hartzaile nahi badugu izen, zabala izaniko litzateke ez, batzak parte hartzaile horretan ze aurrekontu dauen eta beti proposamenak egiteko aukeri egiteko. Nik ez duzu egiten nahi? Azkenengo parte beti. Zanitzako bai, itxen da, parte hartzaile batzarretan motorte gau, bezor partetik bitorten diez, eta zeuek adaikatik eta eskola bixen. Baina zema diru dauen, nos japin dordik. Neuk eskatu negalako, hause da aurrekontu eta honetxela zehaztuten. Bai, okatu zuzun aurrekontuera eta bai, urtzi dugu janana orduan dina baitzeko zauen, baina bai, hombre, nik uste gure parte hartzaile euskerako bai dela, oso parte hartzaile bakarrik ez dago eskatzen mentie. Bueno, urrengoen preguntoko lehenengoko parte hartzaile izango da urtean egin, esango da, zozer gatu da kanpuen ez dena eta sartuko dut, zostu eta gaztu bat ipez. Baina. Jarraitzu ez barbinen erantzuten, bai. Plaza barripikue, bai, urtarriak amairun daukagu, zinegotziaren dintzat, eta bai, egun ez dizien erretzat opetie arkitekto danak koinzidu alizetien. Fetxa bat ipin izan, baina aldatu izan, eta, urtarriak amairun daukagu. Hor, basieratik planteau bakuen nien zan, estenarizo bat libre, guztiz libre. Horrela itxik aurkeztu da, proposamenak eta hori argi okibiogu, bai. Eta, apurra planteatu zen estenarizu beha izan, zei ezbidien, makinetik etxegarri egin dagoen nien, eze dimentzio hartu nahiken herriguniek, ez? Orduan, dimentzio hortatik diz, apurra teorik aurkeztu da bezan proposamenak, bai. Apurra kontuten eukitxe hori, bai. Orduan, hor egongo da, zinemotzientzako esan gendun egongo sala batzarra, helduko da, urtarriak amairuen, eta ez proiektuk ez di bakoitzak aurkeztu daben, gai libre baten barrun, pauta batzuk ez, horretxe pautak emon da, eta apurrat, bakoitzak ere proposamena, apurrat aurkeztu dana, eta eskatu da herriko jentiari, herriko teknika nisei eskatu jakuena hori aurkeztia, uste egun aberaz barri xalarik zotzen da bela, eta nola bai, esan ginke, prozesu parkartzaile dela teknikari zei zabaldute eta kasu honetan, markinesen dugu bai. Ekintzailetza programozik kirolaren beka batzuk, gero talentua, kirola bakarrik hor jasotzen kirola izaziren beka horiek, 5 milion ziren, eta gero zabaldu zen apurua talentu kirola, ez bakarrik kirolan eitzen benei, ez? Orduan, beste talentu bat, edo nolabait, destakabutzen benen, bai? Eta hori zen aurrikuen. Eta urtean, daukegu, 5.000 euroko partida, 2008 bateko aurrekontuen ekintzailetza dana, eta datorren urterako bikoiztu duguna, bai? Udalak erabakitzen dago, zematian nahi dabein suspertu ekonomizi eta zen nolabait nahi dabein hori zei partide ipintzen dabein puntu hortan, bai, baldoiek garapen agentziatik, orain lehartio fondazioetik izango dana, baina udalak aparte be bai aldau, beste fondo batzu jarri eta sustatu ekintzailetza hori. Orduen, horregaitxik, neiz eta egon diru laguntzak eta hori dana autonomuk eta dabetizenak eta hori kudeatzeko eta hori badaukegun lehartio fondazioei hori, udalak beste 10.000 euro ipintzen dago, nori ipintzen dago, zure fondutatik, daukizuelako, zarelako inkitude batzu daukizuelako, eta autoenplegua eta enplegua sustatzen duzuelako. Nera bakiz da, partida hori bikoizti eta holan aurkeztu dugu 2022ko aurrekontuetan. Eta ate printzipala itxitze, nik izto zabaltzen garbine, ate printzipala bien zabaltzen da, zortzitenarentan zabaltzen da, espada zortzitenarentan zabalik egon, galdeteko zer etxik izten dugu nati zabalik,
Diote esan, ordutegi zeberez sortzitelarenak da ati zabaltzeko eta zidego plenu zegoen pero ditxua bai, Diote esan, eta bat-ematek ikusten bada jentik kanpon dagoela, batetik edo bestetik batzarrezkotara bedontzen gutatik sartzen gara, atzaldetan zeitzitxe goten datie, baina esan, iztot uste inor kanpoen gelditzu ganik gaur. Osea, ez da... Nik ez dut esaten, zuk zabaltzoz unikatik, zuk zabaldu bihuz unik elbizten, nik ez dut esan hori. Egoixen biletu bakarrik, ondino zeu bati zabaltzen da izten bilitzi. Hori ez dut esan ino dikin, esan nahi dutena da, esan guratzu dela, plenoko egun baten, posiko sortzitzen eta laren eta ipintzen, pleno, suposatzen da, erretxako zuzentzat, dala, atizarratu zegotik, karigan, esan guratzu dela, beste egizet esan, Ez zu zabaldu bizunik, ez dakizein ez zabaldu bidaren. Bale, horrengo plendutan, koordinokona eta esango ez, helduala ati zabaltzeko. Hori, ekintzailetzako diru hori, zetan erabiliko da. Ekintzailetzako diru hori... Zehaztutera zetan erabiliko da? Bai, base batzu da... Ez dut ulertu argi, zetako da nena. Bai, hitzarmen bazientu garapen agentziaz, garapen agentzia aurten bukatzen da, bizongo, eta lehartio kondazio izango da, eta aurten garapen agentziatik bideratuko dire, ekintzailetza beka horiek, udalak itzen dabena, proposamen bat, base batzuk itzen dabena, eta bere horiek ebazten dabe, horren arabera bazien arabera, eta horiek ematen dabe, diru laguntza hori bideratuko dabe, bai, datorren urterako, euren kontu da ebazpena, eta gero lehartioai fundazioen bitxartez, beste hitzarmen bat ingo dugu, bideratzeko 10 milioi hori. Hau da, ekintzailetza da, ekintzailetza, ipini puntuazio batzuk, base batzuk, non, negozio barri bat ebitzen dabenak, denda bazabantzen dabenak, eraikitzen dabenak, beran bidie ekonomikoki bera sustatzeko eta aurrera eruteko, hor da puntuazio batzuk jasoko dut, darren arabera diru ganatuko da. Da, gehigarri bat badaz diru laguntza, hortarako, badaz, bai, arlo diferentitan, badaz. Mira da gehigarri bat, plus bat, udalak saritu itzen da nola bait, noberak, dauken, izen biharrin beste enpresa baterako lan dino barik, beraz estatzio dut enplegu ez, eta beste batzui aukeri moti lanerako. Honek, diru laguntza honek, edo hemen dagoen partida honek, ez daute zer ikusirik, lehen izendatu zen partida horrekin, beka, kirol, talentu beka, horrekin ez daute zer ikusirik, da, negozio bat monteten darren antzat, lehen azaro pintxepan tipo hori, udala geixan, diru geixan moda dela dinosu? Bai, da, egozinetakun da, ez? Horra honzin kirolbekak, eta gupe kirolbekak inazin ginen, ikusten dut beti barriak hartze bera, ez? Aprobat, barriak, ez? Orduan lehen eta gero izan aprobat aldatu nola baita, ez? Hau da, talentu, orduan, ez bakarrik kirola itzen da berak, eta destaketan da bizenak, euren arloetan, ez bakarrik horrek saritu nola baita, beki emotil ez, edo saritu, ez? Edo finantziatu. Orduan, zen aprobat, talentu ere bezala. Ikusten genuen bai, barriro, itxen bagain dut, pertsona bardinek barriro jasoko bezala diru hori ez. Eta azken baten, garrantzitzuena horren jasanitu egizenti ez, jaso da diru partida bat, eta orduen baloreten dana momentuetan gu baloreten duguna, eta ja kontzeptu aldatu da, beste partida bat egiten dena, kontzeptu eta evoluzio bat, itxen dara da, nortan kapaz enplegu sustatzeko eta nortan kapaz negozio bat ipintzeko eta horren eruteko ez. Eta hoxe da sakitu nahi dana kasu hontan. Ez aldatzen gari, esan ikusitxe ez dela beti barri jasoko bezala beka hori, orduan daun beka hori edo partida hori aukitzie ekintzaileak, saritzie ekintzaileak emotia. Enplegu sortzen da, ez bere enplegu, hor base batzuk binigu da puntu bitxia daz, autoenplegu baldin bada, kontratetan oso beste pertsona bat dukezu irupuntu baixa, orduan, esan, apur bat, ebai ikusitxe, diru laguntzak zelan dizen, apur bat, ebai gutxi gara hortik base horiekin die, ebai apur bat, zer saritu leike, edo zer ikusten dago badak, eta noski puntu baixa, eta diru baixa biko dago, enplegu zutatzen da, noski. Zer uste dut berezia bera, esfortzu bat ditzen da berako, aurrera ere kabuz, bideo garrera zabaltzeko.
beste galderarik esan bosketara joango gara. Zein da udaletiko kaietza, zuen partetik EH Bildu? Udaletiko, daro geratu ditu gabezi edo zabatza edo narrako batxik izan. Vale, horrengo punture, aurrekontu eta gana guztiz, 2008ko aurrekontuek onartutzat hartzen dira. Hirugarren aurrekontukin lotute doie, argi eta horri, zeren da partida garrantzitsu bat, dara mailegoe, eta mailegoe proposamen ezberdinek eskatu diez, jaso dugu zenetatik aukeratu dugu honena, udarantzako honena dana, eta jaso dugu informazio hori, eta horrekontutan doie, eta horren onartu bida mailego hori sustatzea. Gure aldetik baiezkoa da, zuen aldetik. Eta azkeneko puntu da, beste galderarik baldin badego, beste dozein gai, ezberdin. Puntualitu baino inoan, atxundu baino ziraiko kentelisa, Dozi gabizu zupeiro, petxana etorri diez, Torrezara etorri diez. Torrezara Jose bizitzen da beti. Hombre, bai, Jose eta Mari bizitzen da. Lorekanin etxe bizitzen beti hori. Itxuarte zarrie, etxe bizik jauzuzak. Etxetxun, ez da ikorro izik. Atxondu ez dutzo, euretxi bat zateko. Badaki, pausetxu, estraina bat hau zezak izuk, ze ondo zen. Atxondu bizidie, hoi berroi urte bizara, baina jende gitzi. Hoxi zatzukon gara, berroi urteko kontuk izatu. Hoi urte. Baina hon, Torrezaren lehen bizizin bizak, jakin bizinak, non loba bizidioz eta gaztia bizidioz. Zer gara bizi lobetxan ion gaztia etorri dizela bizizera. Bai, kopuru egitzen badugu. Zein etxe bizitan bizi zendan eta zeinetan ez. Bizi da, gente bardine, ez bat, hoi urta bagoiez, gente bitxia, hoi bizera bat. Esto bestik ez. Da, esto bezala Galdera, maileguna zer esan dozu ez? Ez dut entzun ondo. Hau batez behitza. Bale. Bueno, nik beste gauzatxu bat. Bizkadarpegi hartu jaku plenu erabiltxie gure iritzix esateko eta bat. Aurpegiratu zenki eta ez da duen garasoari, baina ziri estrategi modun erabiltxie gure ustez publiko eitzeko modu bat alako, eta beste aldetik udalak kanporatzen eta plazaratzen da ben hori ez dugulako ikusten eskontzen da nik gero barrun pasetan danagaz, eta orduan, sin más, estrategi politiko bat moduen aurkezten dugu. Nik bakarrik esan dutena da leire, batzak hau aurrekontuen egon dara, diotesan, guztau izango jaten, iritzi guzti hauek, batzak hortan lantzie, hori falta mota izen dut benetan, eta benetan dinot, hori falta mota izen dut, ze jasonean iritzi batzuk, bat, bidogu kontuten, aurrekontutan, eta beste iritzi honek aurretixaz ez eukitzia. Orduan ikusten da, como que bakoitzak bere iritzise daukezuela, ez da inpa, porque bakoitzak bere baterak itzen dozue, baina faltan botatotena hoxe da. Bestek, zeuzto eta beraz garrixago izango zala, iritzi hauek aurretixaz landu izetira, bide ustez, askoz. Eta hemen, zuen ez esan dozue, baina ez esaten dozue, polikiralde gizien ingoaren bertzinei, ez esaten dutezue, memorien ibilbideai, ez esaten dutezue, sostenibilearen energetikoa egitzen da inbertzio guztisei, zuen iritzise da, hori ezuek nizuena zen zinke. Henik esaten dutena da bakarrik da, noski errepikatu zinkela plenuen esaten dozuena aurretixaz esaten dana, bai harritxuna aurroa aurretixaz esatzen informazioa, besterik ez ez. Nik beste gauza bat, egoten da bela bakotxa gure iritziketako guzena eta, klaro, dugu guzena. Talde modu funtzionetan dugu, baina gero talde bat duen oso anintzeka eta bakotxak gure arduek eta gauzak enuteko gure modu edotuz eta guri bere da, eitzeko, oso batzuk bateratzen dugu, beste oso batzuk dugu ez dugu bateratzen, baina bakotxak errespetu nahiko dugu, bestik zer esango da
onartzeko eta horan jarraitzeko. Txarto espan hori, aurrekontu lehenengoz, ez dakit lehenengoz hori zutzen, aurkeztu ziren nien bereze udaletxeko diruzainek aurkeztu zituzte esan nauke. Eta zer gehizan bai, zer duen aztukatena, zerretak horrekoa, ergorten bagate esan gotu. Bueno, diruzainek aurkezti, eta beste batzorre batzutako gai teknikalizio horreitzen da, eta eskubideok horreitzeko eta nik emototzeta dela berroitzeko gainera. Esan duzu, barruze pasaten da, barruze pasaten da kontako txut. Ni nahuela diruzainaz, nik diruzainaz egon horretik, nire taldeaz nahuela, edutot iritzi bat, danon arteko bateratue, eta diruzainaz egotena, eta gero, diruzainek, berak esaldu leike, edo nik esaldu leike, baina lanketa bat dauela, ez da diruzainan proposamena, bale? Hori ofro bat argitzaren. Gauza bat da, danok berbaitziek, eta beste gauza bat da, bakotxak iritsi bat eukitzi. Guzaiatzen da, danok izeten, mesuen monbi dugunek ez bakarrik aitor, burukundalako. Zekotadoz usaten, emoten dau, danok ez dakiz eitzu zuela, ez. Guk gauzak ez tabaiatutuk artetxu, eta gero bakotxa duke, gero bere arru edo, ez? Batak irolik dabe, beste gizak ez dakin nundabe, beste gizak bolbi, ez da, bakotxak eitzen dugu, geure arruen eta zerien, dana batekun bari. Zein dut hori alde batetik. Independente gauza batzutan, iritsi bateratuko edo garri pentsetu dugu beste batzutan ez, saiatzen da bateratzen. Hori alde batetik. Bigarrena, guk aurrekontu esan dut zau ezetz, hortxe lehen komentoitzun, arlo diferentiatzi. Beste gauza batzutan, egon, seguramente adozen ongoa. Horregaitxik, erabakitzen dugu, ezetza montie. Ez da, zuek esaten dut zuez. Orokorrien esaten dut zuez, ez dugu ondo ikusten, orokorrien planteatzen dira aurrekontu horretan, dauzen partida batzuk zelan kokatu diren, eta punto, zeuek egin zuez aurrekontuek, zeuek proposatu da zuez, eta zeuek erungo zuez aurrera. Fijo bai. Eta bestela, gero ikusiko batzordetan, sin más. Oinak ikusi garen modun, toki batzuetan, beste batzuetan, batzordetan ikusten da, gero ez da goza, erabatzen erabatzen erabatzen. Guk gero eritxizek oinarte modun botatzen dugu. Nik esauten agro bat, pegi sentitzotela horretik, iritzi hobek horretik izan azotie, nik interlokutore bat biot. Ni zina zuetan, ditzen banan kontuk zehazte hartzeko, hori da zen nahi izin eban esan, izto nahi izan, hemen bakotxari berdea berbaitzeko, eta guzti hori faltaba maz, argi eta garbi. Baina nik esatu dena da, hau horretixaz informazio eukibana, baskartuko, bestik ez ez. Eta gero, itxorretako da ibidez, lurraldetasunien pasau zen, eta horre, zuek izan iritsi zegota zen, eta farkako harriak ez egizien. Maz. Horri buruz esan zen lurraldetasunien, orduan ez dakit. Ez dut. Vamos a etxik preguntatu zu, ez dakit. Pregunteten dutena da, erabaki batzu zeraitxik hartzen den, aldi batzuk ipintxeko zeraitxik hartzen den erabaki batzu, zona urban honez, eta beste zona rural batzutan bai, herritxarren kontuk eta eskarixepe bakarrik batzutan hartzen dira kontutan hori nahi eman adera zi. Baina lurraldetasunean, erorren erantzunen gozan, sin más. Hori da bakarrik, hemen, asko goztena dut izin horreitxirean, eskertzen dut bilo bat, bakarrik esaten dut, aurrekontuk eta pleno hau da urteko nintzako garrantzitzuena, honek erabakitzen da. Baina nire esan, hendik bakarrik izan dut, nire iritzizen ikendik eskubidotan iritziz izateko, eskerteko nire horret izan zuek itxi, bestik izan ez, hori da. Eta best, esan bai garri izan. Ez nik uste dut, hemen, gaur aipakitzun gaixe, lehenpeko taldein trataitzu, eta uste dut bai izan dela bai aitorren, erabili zeitzun da, eure iritzisek eta proposamenak egon zeitzun da, urte osun ziren, hemen erabili dugu zen gaixe, eta bestilo bakin duzko, batzordu horretan egoten zari genion, ez dile gaur holan jauzi goitxi bera. Bespaduzu esan dut,
jaso, jakin oso esan, ez duzu esan aldatu, edo modu batera bideratu oso esan, edo bestela bideratu oso esan, baina gauza batzuk, argitegarri eztabaiatu dut. Aurrekontuena beste partida da, eta beste onutsua bera bideoko zai, bueno, sin más. Bueno, hola intzilen ditzen da barko plenoen, eskarrik asko, benetan, zoitan betu artearen, dame parte hartzearen, goain imaginazioen bakigu zein da, animo ganoi, ekartzen du egun eta urte barri, bai?